Uste hau erabiliko dugu. Azkenik ez dut Jan Piperra. Ezki gaztetzen. Kaixo sexy kuadria, zer moduz zaudete hementxe nago? Beste aste batez, beste egun batez, egia ezakitze egunetan argitaratuko dudan hau, bai ikusten duzen bezala, ez nago bakarrik, eta ben daukago Abetin, kaixo be! Kaixo Iruñe! Bai, zepozik nagoen zu hemen, zaudelako, gogoak nituen zerbait elkarrekin grabatzeko. Bai, Bai. Benetan. Bai. Gainera urdurienago gaur esan dizut lehen. Baina, bueno, lasai. Urduritasunak kenduko zaigu gaurko bidearekin, zezeren Desde luego, dastamen egingo dugu. Hori da. Dastamen arratsaldea probatzen, en plan, txutxe japonez. Aurreko bideoan ikusi duzue Idoia eta biok, nire laguna eta biok joan ginela Euskal Herriko supermerkatu asiatiko handienera, bueno, ezakit handiena izango zen, baina, bueno, antxe gauza batzuk erosi nituen bideo honetan pentsatzen, eta bueno, zuek ikusi zen dituzten, baina gauza bat da ikustea kanpotik eta beste bat dastatzea. Beraz, ze? Ni dastatuko dudala. Bagoaz? Claro, bat, bi, eta... Mierda, berriz. Bat, bi... Bueno, bai dugu hemen poltsak, badazpada... Ok, egiteko. Basoak ze badago gauzak edateko! Cuidado. Eta bazpada ere, ura. Bai, ni ere ekarri dut. Eta hemen garrantzitsuena. Amets, ez ikusi, ze izango da sorpresa. Lehenengo badazpada, aterako dut. Hau, niri piloak gustatzen zait. Ikusi aldut. Bai. Zer duzu dela. Hori da Zaidak, ez? Zaidak, bai hori, Pokemonekoa. Zaki gehiagiko Pokemonekoa. Eta zer uste duzu dela. Matz zaporekoa. Hori da, freskagarria. Orduan, probatuko dugu. Orain egingo dugu. Nola usaintzen du? Artificial. Amatz artificial. Ala, enuen espero Transparentea da. transparentea izatea. Hori. Niretzat? Bai. Batera egiten dugu. Bai, egiten dugu txintxin. Atera dut, badazpada gerorako jaten duguna, pues... Bat, bi, eta hiru, txip. Da oso gozoa, baina... Oso bai. Gelatina. Bazeuden izozki batzuk zirela como bi partekoak mozten zenuela. Bueno, baraininen bazeuden. Eta bada gorri, izozki gorri zapore horietako bat. Norbaitek balimak izertaz ari nahizen, usteak komentar. Niri gelatina zaporea ematen. Goxoa dago. Bai. Gozoa ere, pero goxoa. Nazka? A ver, nazka ez, pero es como... Hau, bueno, hau. Zer da hau? Algak? Ez dut uste. Hau da perejil. Da alga con sabor picante. Claro. Osa, da, en plan, botatzeko arrozetan, entxalatetan, osea, ese acompañamiento. Jango dugu, en plan... Bai. Sin más. Bai. A palo seco. Bai. Prestuzu badazpada poltsanik mentut. Bah, yo me atrevo con todo. ¡Puedo con todo! ¡Y soy súper fuerte y puedo con todo y me va a ir de puta madre! Venga, egin honoreak. Eskerrik asko. A ver, lehenik eta behin nola esantzen duen. Ez du oso ondo esantzen. Esten du wakame. Wakame. Bueno, baino picante, claro. Wakame ez dut gustatzen. Ireki dut guztia, La hostia, ez zai gustatzen nola osatzen duen. A ver. Eta nola jaten dugu, en plan... Ez da ikiteko. Dira fideo modukoak, osea, en plan pasta. Como gusanos. A ver. Venga, hartu. No, hemen biak probatzen da. Bat. Bi, eta hiru. A ver, ez dago gaizki. A ver, sin más. Sin más, tipo... Pikatzen du, Ostia! Nire ze pikatzen. Azkenik ez dut Jan Piperra. Nik ez da. Nire ze pikatzen. Bueno, a ver, nik uste dut akompainamendo bezala ongi dagoela. Osea, niri gogorarazi dit entre unas vainas cortadas y el wakame. Osea, dira como fideos de wakame. Nik uste dut, horrela definitu dezakegu. Bai, hori ematen diot... 4, lau bat. Oso gozoa. Ja, lehen ez dugu nik hau bederatzi bat. Bai, ezko oso hona dago. Bai. Hau, zapore... Eta hau, a ver... Ni lau bat, ez du gainditzen hau, Nik 3,5. Claro, bai. Merezi duena. Edan.
Pelotazo txinatarrak. Ezin da ireki. Ya está. Nola esoetzen dute? Nola esoetzen... en plan, a nugget. A nugget. A ver. Ikusten. Osa, dira, Enfokatzen como chuches de nuggets, bai. Bat, bi, eta hiru. Hauak. Ez que ez daukat ezapure gehiagi. Niretzat. Prometen, osa, hasieran esaten duzu, buah, izan behar du intentsitate handia. Ja. Gero? Como... Ez daukate... Grazia handirik, en plan, sin más. Osa, comestibles, pero... Dira errezak jateko, en plan... Te comes una bolsa de una sentada, baino... Bai, nota bost. Bai, bost. Osea, Jan daiteke, bai, baino... Ez da, ez... sin más. Bada, galleta sabor pimiento. Momentuz, Nik ez dut uste hau erabiliko dugun. bueno, nik uste agian horrengoarekin. Orain... Bueno... Ez da izango gazta, ez? Ez. Ez que gazta ez da gustatzen. Ai... Zer da, baino, en plan... Plastilina dirudi. Usaitzen duzu gaizki. En plan... Ez dakit nola azaldu, baino ez du oso ondo... Ez. Hartu. Sí, claro. Ay. Parece pollos nada. A ver. Piskat nazkagarria. A ver. Zer da, okol? Ez. Mira que rici. Da nabo en conserva picante. Bat, bi, eta hiru. I mean... No soporto. Ez dago hain... Osea... Pikante dago... Pikatzen du... Nazka, tío. Ez dago hain txarra! Jago zenuke, nik jartzen diot 0 bat. Paloseko ez. Osea, nik uste dut Ni ere, bost! hau erabiliko dutela como condimento. Osea, en plan... ¡Qué asco! ¡Qué asco! Zer uste duzu dela. Kokoa. Bebi... Ah, ez... Hemen jartzen duen plan kakahuete bat. ¿Zara alérgico? Ez. Ah, bebida de coco con cacahuete. Niri kokoa ez zait gustatzen, ez du gustoko ni kokoa. Ze gustoko. Ai, eta zergatik dago lata batean, en plan, horrela irekitzeko. Da pizkata raroa, ez? En plan, lata bat, en plan... ¿A qué tiene agua que...? Cacahuetes. Badirudi, vómito. O sea, es tú súper... ¡Ay, qué desagradable! Es que estoy justo bañado. O sea, da... Koko esnea kakahuetekin. Nork izan du ideia hau? Ama ene. Oituzuetan, edan. Sabe horchata. Vale, una chata mala. Bueno, ikusten baduzu zerbait horrela da... O sea, Nota. gastatu dudanean hau, en plan, la horchata esta, esan dut ez dago hain gaizki. Baina gero saiatu naiz kakahueteak jaten, eta daude blandi blue. Nik bat eta erdi. Bat. Kokoa ez dago super gaizki, osea da, nola horchata bat, baino elka. Hau salbatzen dugun bakarra. Bai. Bueno, eta pipe... Hau dago oso ona. Bueno, orain, aldatzen da, ezago gauza nazkagarririk dira postreak. Vale. Ez, azkeneko gauza nazkagarria. Jarrai dezagun. Ah! Ilar pikanteak. Ai! Spicy flavor. Flavor. Idiomas, querida. Eta dira ilarrak. Bueno. Mira, erortzen!
Ah, coño. Airekiko dugu bakarra, Osa, daudeko. Hobe, zuretzat denak. Zuretzat Bueno, hiru. niri jarrak gustatzen zaizkit zuri. Osa, ez zaizkit gustatzen baren lo soporto. Venga, batera. Bat, Daukatik. bat, bi eta hiru. Bai, hartu! Lehenengo esan dut en plan, oh! Eta gero esan dut, A ver, eta gero, badakizue fruitule horrekin datozen garbantzoak? bai, Pues dira horiek, sabor picante. Osa, baina hilarren bertsioan. Baina, ba, ez daude gaizki. ez, nik ematen dit 6 bat. Ni baita, 6 bat. Ke koño. Eta pikatzen du, Ez nuke erosiko Nik ez da. nire eguneroko bizitzan jateko. Nik ez da. Baina, Vale, gona dago. orain bai. Postreak, Bai. bale, Zer nolako postreak espero duzu? gaietak. Agian? Bai, galletak. Txokolatezko galletak. Beste Pokemon eta beste Saidak bat. Es que el Saidak, el mejor. Badago hau, y una carta para ti. Jo, hemen. Zan behar duzu teknika irekitzeko, Ba, orain pikatzen ari didate las pies. Azpiz, jarak. Badakizu los panda! Mitiko Bai? txokolate. Aize poli... Baina Pokemonekin! Buah. Amar, hauek amar. Ah, oso. Nutziko ditut bukaerarako. Amar, onenak. Bai. Sin dudari. Baina ni, egia esan nahiago dut hau. Osa, Saidak hau. Ero zer dago oso tipikoa postre asiatiko bat. Ditu bat, bi, hiru, lau, 5 letra. Eta azten da emez. Asiatiko, en No. plan, txinatarra, japoniarra... Japoniarra esango duteni. Mochi? Motxia! Mochi. Eta taro. Ez dakit zer den taro, horregatik hartu nuen. Nik uste dela tapioka. Bai, ni baita. Bueno, pues... Nik uste dut hemen ere poltsekin. Así que gustatzen bat zaitzitu, eraman saltituz hori. Ni esker. Bueno, badatoz, hola, oso ongi, zeda eramateko... Ez dut inoiz motxi bat jan. Ez duzu inoiz motxi bat jan? Hau da nire bere moldia. Ah, ni askotan jan ditut, en plan, Japanetan eta Spotako ezakit inoiz egon zareten. Da Blandi Blue, Bai. eta izango du barnotika. Bueno, ozkatuko dugu. Ez du, ezer. Venga, Pizkadatu. bat, bi eta hiru. Ez du ezer. Ez du zaporerik. Ez du zaporerik. No te gustatu. Osa, sin más, no. A ver, ez hau. 6 bat. No, es que 5 bat. Ni emango diot 5 bat, 5 bat. Ez que ez du, osea, badakit motxiak ez dutela en plan, super Baina zaporeak, da tapiokak ez duelako zaporerik. baina Ez, osa, gehiago espero nuen, bai, egia esan. espektatiba txarrak. Espektatibak oso txarrak. Vale, venga, bukatzea aldera. Beste, freskagarri bat. Hau, laranjazkoa, nik uste dut dela rollo kasnaranja. A ver, edan... Bai, hau. Ba, gauza bat biontzako eta gero beste bat hartu nuela niretzako hemen etxerako, baina zuk ezin duzula jan. Ah, bueno. Bueno, ez duzula jango. Ez da ez ziudalako No uzten, Ez da Baizik eta nik uste dut baduela nata. Ah, bueno, baina probatu aldezak ez Ah, duzu. bai, hori, venga, txin-txin. Kas naranja, Bai. marca blanca. Bai, nahiago dut kas naranja. Marca kas naranja, Eso, Promo. kontaktatu akakusorekin. eta ametxekin. Eta egingo dizugu, nor uste, eman dizkizudan pistekin zein uste duzu dela. A ber, bururatzen zait, tipo...
dago zerbait oso famatua dela las galletas ezinchan. Da? Ultrahéroe. Claro, es que... Bide guztia oso urdurinatzen da ni azaltzen naizenean. Txan! Txika, zuke? Tori! Hala, dira mitiko jumpers. Bai, Osa, dira... izarrak. A ver, venga, txin-txin, dela azkenikoa. Bat, bi, sinosukerien katik. Sinosukerien gatik. Eta ultraheroiaren Ultraheroe. boterearen gatik. Amen. Amen. Ok. Hori gustatzen zaizkit, zortzi. Ni baita. Osea, pero sin más. Osea, orokorrean daukate zapore gutxi. Pikante izan ezek, denek, osea, falta ez daie zaporea. Bai. Osa, pikanteak dira pikanteak, Tori. Y es que, con la paguika. Baina, adibidez, nahiago ditut hauek. Niretzat, gogokona izan da hau. No. Hau gustatu zait, gehien. Begira, zein da zure kolore preferidoa? Morea. Bai! Oh. Nirea baita. Tuka. Da, bueno, ekipo hause izan da guztia, amets, zer moduz pasatu duzu? Oso ondo, hortxata eta kakahueteak ezik. Eta nago. Eta nago, niri sin más, baina gauza da, bakarrik egin dut oka, hemen daukat, las pruebas, ez dut irakotziko. Bueno, mil esker animatzagatik, eta Mila nahi esker duzunean gomendatzagatik. beste bideo bat grabatuko dugu. Baina, bueno, bukatu horretikan esan pixkat, pues, jendeari non jarraitu alzaituen, eta zer egiten duzu. Ni ametsin naiz, sareetan, eta jarraitu... A ver, zer esan aldezaket, Instagramen eta TikToken jarraitu ahal nauzue, en plan, @ametsin, Bi irekin. birekin Instagramen, 3 birekin TikToken, eta Eta nahi duzuen moduan, zuen bihotzetan. eta YouTubeen ere bai, blogak igoko ditu dela. Venga, urrengo arte, aio! Aio!